Ongi etorri guztioi. 89 urte eta gero egia osoa eta justizia eskatzen jarraitzen dugu. Horregaitik, batzuek 1975, 2025 aldia demokraziako urte izan direla entzuten dugunean, gure erantzuna hauxe da. 1975, 2025, 40 urteko impunitatea. Bat gehiago ere ez. Horregaitik jarri dugu pankarta hori. Atzo, irailak 25, erregimen frankistaren azken fusilamenduen 40 urtearrena datorrela eta estatu osoko 100 talde memorialistek sinatutako manifesto bat aurkeztu zen Kongresuko talde parlamentario guztiei eta nazioarteko hainbat erakundei zuzendua. Hona hemen laburpentxo bat. Franco hil zenetik, 50 urte igaro ondoren, oraindik ere zigorrik gabe mantentzen dira diktaduraren 40 urte baino gehiagotan gizatearen aurka egindako krimenak. Franco hil ondoren, boterea eskuberdinetan mantendu zen, inolako depurazio gabe, bai armadan, bai epailetzan, administrazioan, segurtasun indarretan, baita egitura politikoan eta legebiltzaldietan. Franco hil ondoren, estatuko hiru botereak eraikitako impunitate sistemak gaur arte iraundu. 1977ko amnistia legea, sekreto ofizialen legea edo Mozal legea bezalako legeak. Todavía se mantienen impunes los crímenes contra la humanidad realizados por los franquistas. El ejército, los jueces, las fuerzas de seguridad no fueron depurados. El poder se mantuvo en las mismas manos. Giza eskubideen urraketa larria jasan zituzten 100.000 personak eta haien senideak egia, justizia, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermeak lortzeko borrokan jarraitzen dugu. Las personas y sus familiares que padecimos graves violaciones de los derechos humanos, seguimos luchando por el derecho a la verdad, justicia, reparación y garantías de no repetición. Espainiako estatuan, diktadura frankista garaian, gizatearen aurka egindako krimenen ikerketa judiziala exigituz, aurkeztutako 115 kereila, baino gehiago ez dire onartuak izan. Arrasate, Bergara eta Elgetakoa barne. Horregaitik exigitzen dugu 1977ko amnistiari buruzko legea indargabetzea. Zigor kodea aldatzea nazioarteko legezkotasunaren printzipioa bereganatzeko. Gardetasunaren printzipio demokratikoen arabera egitea sekreto ofizialen legea. Hau lapurtuen legea onartzea. Diktadura frankistaren giza eskubideen urraketa larriei buruzko txostena eta errolda egitea justiziarako eta errepresiorako sarbidea bermatzeko. Eskerrik asko guztioi etortzearren eta ezin dugu amaitu Israelen genozidio odoltsua salatu gabe. Hemendik gure elkartasuna Palestinako herriarekin. Han ere 77 urteko impunitatea. Bat gehiago ere ez, esan eta ez hemen.